Astelehenetik aurrera, ekainaren 30 arte, egingo duguna izango da, batez ere, behar daben ikaslentzat, ez? Refuertzoak egiteko. Dakizuenez, etorriko direnak dira DBH laugarren mailakoak, batxiller 1 eta 2koak, eta lanbide heziketako ikasleak. Egingo duguna da, ikastetxea ja prest dagoz, behar diren erabiltzen duguzan protokoloak dira Eusko Jaurlaritzatik bialdutakoak eta adostuta osasun sailagaz. Hasieratik era batean edo bestean ibili gara asterik aste gure hezkuntza proiektua aurrera eroaten. Honetan, gure sarean egia esan, badaukaguz ikastetxe batzu, batez ere, Otxarkoaga ikastetxea, berezia dela, berezia datozen ikasleak aitik. Hor, hasieran egin gendun ikerketa bat zenbatek ezeuken aukerarik online lan egiteko. Eta atara gendun ondorio izen zen, 171 ezeukela ez internetik ez dispositibo bat online lan egiteko. Orduen, horrekin erabili behar genduzan beste erabateko baliabideak. Telefonoa, e-mailak, bertora, gero, eta egia zen horrekin oso importantea zen harreman emozionala eukitea, ez? Ze honetan, galdu dana presentzialitatea eta irakaskuntza, irakasleagaz egotea, deskubritu dugu gauza batzuk bai egin aldirela, baina beste hainbat ez? Eta batez ere da, heltzea zuzeneko harremanetara, ez? Orduen, bilatu guri izan dugu bai, arlo emozionala, eguneroko arlo hori zaintzea, ez?